Bilbon gaude itzuliaren aurrenekoa gaur, erlojupekoa, 13,3 kilometro gozatzeko moduko eguna dudarik gabe. Unibertsoak itzuliko naiz, barnean dara badan korapioa desegiten dudanean, itzuliko naiz, ariz beterik duda, motxila pizutxua guzti susten dudanean, itzuliko naiz, zeru askorri dago, gure aztarna ditun ondartzortara. Behin irakatzi zenidan pertsona zaurgarri bat, erakargarri bilakatzen dela bere juntasunak onartzerakoan. Esentzia argirateratzen dela itzalak bezarkatzerakoan. Esentzia argirateratzen dela gauzak kontrolpean ez daudenean.